basoek aberri mendrea utzi ziguten, merkataria beratsek merkedo kario erosten dituzte gure lurrak, gure jendearen ezurrak, lurrak eta ezurrak, eta badoa zurotaroak, eta gu ere bagoaz, gero eta gutiago gara ginena, gero eta urrutiago ginena. Zer geratuko da gerorako, leku izenak agian ez besterik, Ursuia itxasu iruregi, osuruk eta txoko maitia. Jendeak misterio aire batekin ahoskatuko ditu izen zaharrok, jendeak misterio aire batekin ahoskatuko ditu izenok.